Ni txuletero handia izan du naiz. Auzo, handia. Eta behin oroitzen naiz, instituta segundo de bup. Eta niko dune maten un latina. Goizeko zortzia beratzik ziren, ostirala zan, kriston hotza, azterketa geneukan. Baina ez genuen txuletarik egin. Eta orduan, rosa-rosae, etxe honor. Lupi. Eta iritsi zen ordua, eta iritsi ginen institutora gelara, eta kriston hotza, kasualidad eta ongi etorri zan, kalefazio izorratua. Dari nintzen, gelako delegatua, delegau. Eta gu horrela hitz egiten, bipapa, eta bueno, lasa, ineri utzi. Etorri zan, loli. Nakatxonda, musu bat loli, latinekoa, inkrible. Eta esan zuen, haizu loli barkatu, baina horrela izin da azterketakin. Kriston hotza gu dena propio txaketakin. Txaketakin horrela izin da, kalefazioak ez du funtzionatzen, eta izin da azterketakin. Zer da kazu edenak, hotza? Eta bai, esan zuen, Mikel Altxa, loli, na makina. Mikel Altxa, altxatu ginen, bera jarri zen parean, eta esan zidan, hartu soka. Nola? Artu soka. Bera horrela, artu soka horrela egin zidan, Nikola, jarri denak ilanan, eta loli eta biok horrela. Eta ondokok, benetan horrela egiten zuten. Pasatzen ziren alde batera, bestera, ue, hasitxo falta, oin zu. Horrela, 10 minutu, eta esan zuen, guain ez dakazu dutzik, ez da, azterketa. Benetan, una makina loli. Una loli crack! Benetan. 10 minutu horrela, una crack, azterketa egitea, te jodio. Ya da paneko. Alexa una mierda, ahora. Alexa una mierda, veneta, una crack. Pero egin zenuten azterketa, hori. Bai.